orduan. Niretzat referentua izan da gaztetxean bertan. Saltxerua. Saltxerua, Berrota bat urte joan zala. Bera, betik aldein zebar egunean, berekin zegoen, hartxale hartan beratan. Sociedad Deportivako zuzendari zabera presidentia. Eta turnuak, dira, prostata, bestia, o... Pentsau jata oso pertsona reflexiboa. Eta beti gara, eta ni bero kajadabara joan izudan, da bera joan zuan beste aldea. Edo 74 joan zuan. Baina akordazioa oso humoretsu da, alaia akordazioa behin antzerkia izan, eta bera apaiz itxeguen, apaiz kardena demute guen. Urteroan eroten dugu bazkaizia eta bazkadu eta sobremesien, eta gero pizkarkazken ezpentzera. Erretxikan alde eitze banean, bizi. Daukat, egun aurra, bizi. Ondorengo urtietan jakin dut, beran berrei, edo lagunen baten bitartez, edo beran anaia luzenari bitartez, bera hemendik ipar aldera joan da handik lehenengo hiletan eukin itxuen harreman batzuk. Baina gero, errexen tratu asko zuten. Ni egon ez bai, uniakinkan irakurken, berakin. Tipo jator bat, datxeiz, ondo pentsatzen igual suerte txarrak duen. Porque ahora jauzi zanean, jauzi zuen, lagun gil bat, berakin zegoela. Da, ahora bi urtean kalien, da bestia 43 urte, ortizian, espetxian, desterrauta eta daretik, pasakitzuk. Oso txikitate, gurasoak kuadreak kuadrealako. Dakatenak rekorduak mendik taldera joaten ginean lekuak edo. Eta gero bat ez gaztetxean. Gaztetxean hasi nintzen dian, bertan zegoen. Eta ordutik. Beria defenditzea gustatzen jakola, ez? Holan joan da bere trajektoria, igual. Txakatzitza eta atzia sortxun, ez da baidatzia eta... Holan pixkat zirikatzaia. Gogoan daka, mostari kulturalak eta hola antolatzerakoan, Sabin berak bultzatzen zen bazkaritxan espetxeen aurkako aztia. Beti jolasian, ez dakit daukate behin basura batera autosostan, hori ez dut astuko inoiz, kontenedore batera. Sabin soñekuakin, eskontzeko soñekuakin, BBVakin eskondu zanakekuak. Ja, soldozka binarena, zertzen dago, da etxakar giribiaz. Ezagutu neba, hasi ziranian etortzen. Urtetzen egoi barren, da Guardia Zibilak euronatzetik ibiltzen ziralako. Zeberan seriotasun horretan, baina badauka, beti atenzina baitu dozta horrek. Zetan ironiko. Ironia puntu horrekin ez, badauka bai. Egiaz, Italia, Portugal, Alemania aktibinan 600 bat. Ja, eta urte dira, etxetik kanpo, lehenengo Islari moduan, eta gero lehenengo Nikaraguan, Espaineratu, Katzelaneago, libre laba. Gero barrido Venezuela ies indiar, Venezuela tipe honekari, baina traiektu guzti horretan, batez bere lotura gehizena Frantziekin izan da bere emaztea. Kartzela bera dala zigor, tortura mota bada. Itxe 12 orduko viaje atentzia ikustia maite duzun pertsona hori ordu erdi kristal batetik ez duzula entzuten, ez dakizu zelan dauan, oso ondo ezin dau berbain oso ondo eta berriro buelta hori astebururo eramatia, da, ez que da la hostia. Bidian suposableken arrisku guztiak. Lahentzi kasuan gertaudik galako bil, lako eta beste sobitu batzuk ez, aspaldi gertabiako litzakena jasan Euskal Herrian egotia preso politikoak diganak bentsat Euskal.
Eta ni kartzela barru egin lana eta ikusi gauza batzuk oso gogorra pentsatzen jata oso. Gizartia gorokorrian behin miako gendula reflexinio bat zer lan kartzelia. Ez da derecho norterako, hainbeste urte eta hainbeste urtekin da, La urte gara zala eta honek ez da ez da. Gero eta dizkante gizia garru esatu. Exilio gira hori oso gogorra izan da. Oso gogorra, Ez da hona aldaketa hemen, eta hemen leku bat segizekuek. Horra hauzik ezer eitxeki otegi txabeste batzuk barruan. Da, beste parte guztikoak batzuek, eta posik ikusiko gabe, horrek etortziatzea. Ni uste, hemen ni urtera urte direla. Ni urtera, bitxasera zen. Eta jare, da, zautekin. Eta urte asko dira. Kartzelan, osasun zaintza da okua. Momentu honetan bilagonan da, baina egon da Valdemoron, egon da Villena, Urrutiena, Villena izan zara. Torrezela gaur, Germania. Sabin hemen kalian bezarkatu alizatea, Sabin eta beste guztiak kalian egon alizatea. Ja, gaur egin da. Datorren gaur entara etorri. Datorren urtean? Aurten ez dut uste. Eta Grecia esenekin maite herriko personak maite izen barik hori bukatzea. Hori bukatzea da. Zenek egon mundia dituen kosorik ondixenak, baina permenia da hola bai.